Kaixo, Nagore naiz, Hernaniko kiroldegiko langilea, eta gaur abdominalak lantzeko ariketa batzuekin nator. Ideia hori da, modu labur batean, espezifikoki gure muskulatura abdominala indartzea edo lantzea. Orduan, horretarako beharko duguna esterila bat izango da, edo alfombra bat, edo etxean daukazuten zerbait. Eta posizio desberdinetan landuko dugu muskulatura, bai? Hasieran buruz gora etzanda jarriko gera, pasako gera ere posizio lateral batetik, eta kuadrupedian ere ariketa batzuk egingo ditugu. Bukaeran luzaketa txiki batzuk egingo ditugu, eta listo. Bale? Bueno, musika jarriko dut. Buruz gora jarrita hasiko gera, eta hasiko gera. Belaun bat doblatu, eta bi eskuekin egingo dugu indarra belaunaren kontra, eta belaunarekin eskuen kontra. Bota. Bota. Indarra egin behar da, estutu fuerte, abdominal zonalde guztia aktibatzen dela sentitzeko. Bata bestearen kontra. Eta pixkanaka horrela gainean, muskulatura hori guztia esnatzen, aktibatzen. Estutu. Beste bi. Azkena. Prestatu besoak. Eta viene abdominal. Segi pixkagi honen. Norbaitei lepoa kargatzen bazaio, heldu dezake hemen lasai asko, Segi hemen gehiago. Zuk aukeratu burua eusten dezun, edo ez. Beste bi dira. Bale. Bien. Orain bi belaunak, eta presionatu. Belaunak eskuen kontra, eskuak belaunen kontra. Segi hemen. Haize guztia botatzen dugun bitartean, estutu indarra egiten. Indarra. Pixka gehiago. Kokotxak beraka, hori badakigu. Azkeneko bidira hemen indarra egin. Azkena da. Bale, ziurtatu hemen belaunak aldakaren altueran ditugula. Eta hemen dikan begira, hartuko dugu arnasa, eta hanka eta beso berdina. Lurrerantz, kontrolatuta jetxi. Pixka gehiago hemen. Luzatu ondo. Azkeneko bi errepikatuko ditugu. Bale, eta hemen, abdominala dator. Haize guztia ondo bota. Ez dauki presa jeisteko. Eta lehen esan deguna, ikusten badezu burua heldu nahi dezula bi eskuekin, heldu lasai. Kargatzen bazaizu lepoa, heldu. Azkenekoak hemen hartu. Bi gehiago. Eta beste nahi. Bale, oso ondo. Lasaitu hemen pixka bat nahi badezute, momentutxo batean. Bale, bigarren seriarekin gatoz, hori izan da lehenengo seria. Hemen gehiago oblikuekin goaz. Hasiera lehenakoa bezala da, belaun bat dator, presionatu. Txandaka. Segi hemen, kokotxak bera, lepoak luze. Estutu indarra egin behar da. Haize guztia ondo bota, txilborrak barrura. Venga, bi gehiago. Bale. Bueno, orain oblikuarekin goaz. Beitu, ezkerreko eskua jarriko dugu hemen buruaren atzekaldean, burua heltzeko, eta denbora guztian eskubiko eskuarekin gure ezkerreko belaunerantz. Denbora guztian.
Gure belaunak geldi ez dira mugituko, eta ukondo irikita lurrerantz. Distantzia mantendu, segi hemen hartu, alde berdinera. Oblikoa, beste bi. Beste behin. Aldatu, beste besoa jarri eta beste aldera goaz. Ezkerreko eskua, eskubiko belaunerantz. Segi hemen. Segi hemen gora. Haize guztia ondo bota hartu. Eta pixka gino. Azkeneko bidira alde honetara. Azkena. Bale, oso ondo. Baleno bezala bi belaunak gora eta presionatu. Indarra. Bi belaunekin eskuen kontra. Eskuekin belaunen kontra. Segi hemen hartu. Indarran gogoz egin. Eta sentituko dezute muskulatura guztiaren aktibazioa. Venga, beste bi. Azkena hartu. Eta bota. Bale. Bueno, orain hemendikan hartuko dugu arnasa, eta botatzerakoan luzatu behar dira bi besoak eta bi hankak batera. Kontrolatuta hartu arnasa, kontu zona lumbarrarekin, pasagabe, oso bera ez jetxi hankak. Aktibatzen. Gehiago hemen hartu, eta bota. Venga, beste bi dira, hartu, eta bota. Azkenekoa berdin hartu, eta bota. Bueno, bukatzeko hemen oblikoekin, hartuko dugu arnasa, eta botatzerakoan jungo gera alde baterantz. Venga, azkenekoak beste aldera hartu, eta oblikuo. Segi hemen. Eta bota. Venga, hartu. Pixkat gehiago hemen hartu. Beste aldera hartu. Azkeneko bi errepikatuko ditugu hemen. Eta azkenekoa da hartu. Eta bota. Baleno bezala jetxixua besua be. Luzatu hemen momentutxo batean. Besoak luzatu. Askatu. Bale. Beti, helduko gara hemen bolitan. Eta hemen dikan hartuko dugu arnasa. Eta hiloko gera hemen gora. Hartuko dugu arnasa hemen, eta jetxi behar da kontrolatuta, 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 frenatu egin behar da hemen abdominaletik. Eta gora. Interesatzen zaigu jetxiera hori. Eta kontrolatuta jetxi, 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 jetxi. Baitu, saiatuko gara hemen, ekilibriora jotzen. Ja, oinekin ez dugu lurra ikutuko. Eta jetxi, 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 beste behin. Hartu, eta ekilibrio. Hartu, eta kontrolatuta. Hor geldituko gea, hartu arnasa, eta gora. Bale, bueno, hemen gaudela, hartuko dugu arnasa, eta bota. Oraingoan iriki hartu arnasa, eta bota, eta orain da obliko hartu arnasa, alde batera, eta bestera hartu, eta bota. Oinak apoiatu behar badituzu, apoiatu lasai, hartu arnasa, eta albaldin badegu, airean, obliko hartu arnasa, eta beste aldera hartu, eta bota. Bale, hemen berriro ere jetxi suabe, eta luzatu beste pixka bat. Bale, bueno, hemen dikan orain, aldatu egingo dugu, eta jarriko gara hemen besaurreun baten gainean, eta hemen, albo batera, oblikoentzako ere bai. Betu, lehenengo, hartuko dugu arnasa, eta botatzerakoan ipurdia gora. Garrantzitsua da alineatzea, lepoa bizkarrezurrarekin. Gehiago hemen, hartu, eta bota. Beso honekin indarra egin behar da
koltxonetaren kontra, eskapula edo omoplatoa bere lekuan, bi gehiago. Azkena, gora. Bien, batuko dugu arnasa, eta guazen hemen. Berriz, iriki hartu arnasa, begiratu eskuari, eta bota. Venga, beste bidira, hartu, eta bota. Eta azkenekoa da, hartu, eta bota. Bueno, hemen alduenarentzat, apoiatuko dugu eskua, jarriko dugu bat aurrean, bestea hemen, eta mantendu egingo dugu posizioa. Bien, hemen ikusten duzute ipurdi hemen daukagula, hartuko dugu arnasa, eta botatzerakoa, gora. Gora. Venga, pixka gehiago hemen, hartu. Hartu. Azkeneko bi. Azkena. Bale, oso ondo, suabe jetxi, eta bagoaz beste aldera. Lehenengo bezaurra hemen apoiatuta, eskua hemen gainean, saietxak hemen goian hartu arnasa, eta bota. Segi hemen suabe jetxi, gehiago hemen hartu, segi pixkat gehiago. Importantea hemen saietxak ez jiztea, azkeneko bi falta zaizkigu hartu arnasa, eta azkenekoa berdin hartu, eta bota. Bale, hartuko dugu arnasa, eta aprobetxatu pixka bat lasaitzeko eta askatzeko. Begiratu eskuari. Bi gehiago iriki zabaldu. Azkenekoa da. Bueno, orain leheno bezala, jarriko dugu hanka bat aurrean, beste atzean, apoiatuko dugu eskua, eta hemen dikan, gora. Alineatu hemen, ipurdia hemen, eta hasiko gara pixka bat, ipurdia gora jotzen, hartuko dugu arnasa, gora. Fuerte beso hori, noski, omoplatoa kontrolpean. Beste bi. Azkena. Bale, oso ondo eta kontrolatuta jetxi. Bueno, orain posizioa aldatuko dugu. Eta tokatzen zaigu hemen kuadrupedian jartzea. Bi eskuak apoiatuta, bi belaunak eta behatzak. Orain goz. Hartuko dugu arnasa eta despegatu. Botatzean. Segi hemen hartu. Aprobetxatu txilborra barrurak azartzeko. Segi hemen hartu. Beste bi dira. Eta azkenekoa da hartu. Vale. Bueno, lasaitu oinak. Eta hemen jungo gara pixka bat atzerakan. Vale, hemen dikan. Hasierako posizio batean egongo gera. Eta junbarko gera plantxa bateraino. Orduan, apoiatuko ditugu hemen oinak, eskuak, hartuko dugu arnasa, eta botatzerakoan, plantxa batera. Mantenduko dugu hemen hartuko dugu arnasa, eta botatzerakoan, bagoaz atzeraka, atzeraka. Hartu arnasa. Eta atzera. Gehiago hemen hartu arnasa. Norbaitek belauneko arazoak baldin baditu eta ezin badu, honea bueltatuko da. Hartu arnasa, eta hemen dikan. Hartu arnasa, eta azkenekoa da. Eta bagoaz. Hartu arnasa, eta bueltatzea. Bale, aprobetxatuko dugu hemen pixka bat eskantzatzeko. Bale, eraman eskuak belaunetarantz, eta gora joko. Bueno, azkeneko segia datorren, hemen, fuerte. Apoiatuko ditugu berriro ere eskuak, oinetako behatzak, eta orain. Hartuko dugu arnasa, eta botatzerakoan,
Despegatuko ditugu belaunak eta begira, giratuko gera onera hanka bat pixka bat eramaten. Ja ez dugu apoiatzen belaunik, eta beste aldera. Hartu arnasa. Despegatu nahi badezut eskua, despegatu. Eta bota. Hartu. Aupa, hartu. Bigerio, hartu. Azkena da, hartu. Bale, ba oso ondo, apoiatu belaunak, eta apoiatuko ditugu orain besaurreak. Plantxera goaz. Hartuko dugu arnasa, eta botatzerakoan luzatu bat, eta bi. Mantenduko dugu hemen hartuko dugu arnasa, eta jaso bat, eta bi. Hasi bestearekin, botatzean. Hartu arnasa, eta jaso. Orain plantxan gelditzeko. Bat, eta bestean. Bueno, ba hemendikan mantendu hemen, hartuko dugu arnasa, eta botatzeakoan altxa. Hartu arnasa, hartu arnasa, lepoak luze, besoak fuerte lurraren kontra. Venga, beste bi. Eta azkenekoa da, ba hemen apoiatu suabe, guazen atxera, eta deskantu. Ba, joko gehamen poliki-poliki, eta pixka bat lasaitzeko eta askatzeko, hemen jarrita, buruz bera etzanda jarriko gera, jarriko ditugu gure besaurrak hemen aldeetan, eta pixka bat hemen luzatu. Haizia hartu, eta bota. Lasaitu eta jetxi, eta berriro luzatzen. Ba, hemen dikantia. Bukatu dugu gaurko abdominalen saioa, ikusi dezuten nola landu ditzakegun gure abdominalak posizio desberdinetan. Eta, bueno, ba, espero dut gustatu izana eta beste bat arte. Agur!